Belaunaldirik prestatuena garela esaten dute. Eta gaur, frogatzea dagokigu. Erronkak onartzea, urratsak ematea, Donostiaren etorkizuna eraikitzea. Garai bakoitzak bere erronkak ditu, eta gureak egunero bizi ditugu. Etxebizitza eskuratzeko zailtasunak, bizikidetza eta segurtasuna, enplegu duina, osasuna, turismo jasangarria eta mundu globalizatuan gure nortasuna defendatzea. Garai zailak dira, bai, oso zailak. Baina ilusioz nator, erronka horiei gogoz eta kemenez heltzeko asmoz. Hiri honek gutxiago ez du merezi eta eskerrik asko. Ez gara hutsetik hasiko. Hiri hau amestu zutenen ahaleginari esker ari gara aurrera egiten. Kultur etxeak, kiroldegiak, bidegorri sareak, edo Zurriola hondartza. Benta Berri eraldatzen ikusi zuen belaunaldia gara. Eta Ibaeta, Amara, Txomin, edo Aiete. Elkarrekin bakean bizitzen ikasi zuen belaunaldia eta gaur egun biktimak oroitzen dituena. Donostiarekin hazi gara eta elkarrekin hazten jarraituko dugu. Garai berri bat da hau, ordenagailu kuantikoa, minbizia sendatzeko protonterapia, hiriko mugikortasuna eraldatuko duen topo berria, Urumea berroneratzea, kalitateko merkataritza, gastronomia, eta dagoeneko euskal kultura sorkuntzaren hiriburu den Donostia. Bizi, lan egin, gozatu eta zaindu. La calidad de vida del la donostiarra. Hori da kontua. Berritzen ari den Donostiaren parte gara eta izango gara, baina haren arima eta nortasuna galdu gabe. Eskerrik asko konfiantzagatik, nigan sinistegatik, baina batez ere gugan sinistegatik. Etorkizuna noiz iritsiko zain egon beharrean, Donostia amestu, landu eta eraikiko duen belaunaldi batean sinisteagatik. Jon Insausti Maisterrena naiz, Donostiako alkatea, eta garai berri hau zurekin batera eraiki nahi dut.